Kaixo, Karmele Gomez naiz eta Berdeago proiektuakin etorri gara gaur Bilbora. Berdeago jasangarritasunaren eta ingurumenaren arazoei ahotsa jartzeko jaio zen. Gaurkoan, Juan Delmasen bildu gara esplikazio motz bat emateko nola jaso behar dugun eta ze ondokin aurkituko ditugun bidean, eta bertatik abiatu gara Hirustabidetik, guante eta beste jantzi batzuekin 3 talde ezberdinetan. Sailkapenean konturatu gara arduratsuagoak izan behar garela gure dezisioetan, beraz, natura errespetatzeko gure akzioak oso garrantzitsuak direla.